Egunon, hemen gaude Bizkaia plazan, Eberen egoitzaren aurrean, eta gaur Lemoizko zentral nuklearra birziklatzeko daukagun proiektua aurkezteko gaude hemen Xabi eta biok, eta Xabik azalduko du zertan datzan proiektu hori, ezta? Inigok esan bezala, energia berriztagarrietan oinarritutako proiektua da. Kogenerazio proiektu handia litzateke, gutxi gora bera 11.700 etxe bizitza hornitzeko gaitasuna izango lukeela, eta honek 57.000 pertsona baino gehiago energia berdea euren etxeetan izateko aukera emango eban. Gure ustez, 21 milioi euro kostatuko lituzke proposamenak eta 16 urteren buruan amortizatuta egongo litzateke. Eusko Jaurlaritzak aurkezten dituen proiektu megalomanoen aurrean, gure proiektuak proiektu berdeak dira eta proiektu guztiz berriztagarriak eta amortizagarriak. Gure usteetan, importantea da horrelako azpiegitura bat izatea Euskadin, energia fosilekin daukagun dependentzia edo murrizteko. Gainera, sobirautza energetikoaren bidean jarriko gintuzke, eta baita ere, energia edo pobrezia energetikoaren aurkako borroka horretan beste erraminta bat izango litzateke. Beti ere, jakinda, planteatzen dugun planta hori guztiz publikoa izango litzatekela, eta hortaz, Eusko Jaurlaritza eta instituzio publikoek euren eskuetan izango lukete erraminta horren kudeaketa eta kontrola.